elkartasuna adierazteko. Urriaren bateko erreferenduma demokrazia kontua zen. Herriari hitza eman eta errespetatzea horixe baita, demokrazia. Jakina zen Katalunia salbuespen egoeran aurkitzen zela. Aurreko asteetan ere errepresioa izan da estatuaren erantzuna. Baina igandean urrats bat aurrerago joan zen gobernu espainiarra. Estatu espainiarrak demokraziari estatu kolpea eman zion. Igandekoa oso larria izan zen. Irudiak islatzen dituzten gertakariak frankismo garaietara garamatzate. Vimos imágenes duras y vergonzantes, capaces de alterar a toda aquella persona que se considere demócrata. El ataque de la Policía Nacional y la Guardia Civil contra personas que querían ejercer de modo pacífico su derecho a votar fue terrible, desproporcionado e injustificado. Queremos mostrar nuestra solidaridad a las personas heridas y esperamos su pronta recuperación. Herri katalanak lekzio handia eman du, lekzio handi bat eman digu. Arrazoiaren indarra duen herri antolatu eta mobilizatua. Eta gertuago sekula egon izan ez diren instituzioak. Miresgarria da, salbuespen egoeran egonda, Kataluniako herritarrek izan duten jarrera. Aurreko asteko mobilizazioetan esaten zuten, bozkatu egingo dugu, eta bai, bozkatzera joandako jende kopurua, zenbaiezko kopurua ere azpimarragarria da. Buru jaetzara eramango dituen bidea, geratuko duen errepresiorik ez dago. Zilegitasun osoa dute, igandeko maitzek eta gero aurrera jarraitzeko aukerak ere. Igandean gertatutakoak indartu egiten ditu, eta mundu osoak errespetatu beharko ditu Kataluniako parlamentak onartutako erabakiak. Azken egun hauetan, Euskal Gehiengo Sindikalak behin eta berriro errepikatu du, ezinezkoa dela estatuarekin erabakitzeko eskubidea bermatuko duen bide adosturik egitea. Ez PP-ren gobernuarekin, ez PSOE, ez Ciudadanosekin. Ikusitakoak ikusita, atzo ez, igandian Urkullu lehendakariak egin zituen adierazpenak, ustezko ekidistantzia hori planteatuz, bere burua bitartikari bezala eskainiz, errepripitzen duten eta errepresioa jasaten dutenen artean onartezinak iruditzen zaizkigu. Berak dio, ez duela akordiorako arazorik ikusten. Mundu guztiak ikusi duenean, zein den Espainiako estatuaren eskaintza. Errepresio gogorra erabakitzeko eskubidearen egikaritzearen aurrean. Inoiz ez diona, ez Kataluniari, ez da Euskal Herriari onartuko. Por eso nos parecen penosas sus declaraciones. Nos molestan porque se colocan lejos de quienes sufren persecución y porque trata de sostener como sea sus acuerdos con el PP, un partido que no es democrático. Una vez más, insistimos, el PNV no puede, no debe sostener al PP ni un minuto más. Egoeraren larritasunak eskatuta gaur, urriaren 3an, Katalunian greba orokorra egin dute. Gauza asko gertatzen ari dira. Eta gure ustez, Euskal Herrian ere mobilizatu beharra geneukan. Horregatik, gaur langileak, kamioilariak, nekazariak, irakasleak, langileok oro har, mobilizatu egin gara gure lantokietan, gure landekutan, eta baita konzentrazioetan ere parte hartu dugu. Beste behin ere, Katalan herriari, katalandarrei, gure babesa erakusteko. Demokrazia eta erabakitzeko eskubidearen alde gaudelako, han eta hemen, eta errepresioa estatuaren inposaketaren aurka gaudelako. Eta badakizue, mobilizatzen jarraitxo egin beharko dugu, eta eskerrik asko gaur hemen egozareten guztiok, eta animo eta mobilizatzen jarraitzera. Aurrera Katalunia, aurrera Euskal Herria. Super, un conte fa.
fans, defensors de la terra, un cop de fans. Aleshores, segadors, aleshores, s'alerta, e quan vivi un altre un cop de fals, defensors de la terra, un cop de fals, que tremoli l'enemic, amb ell.